gu honenian egonda ere eta oso posizio honian egonda ere ez bakarrekan sortzailea, baizik eta nire inguruko jendia, más o menos nire klase sozioekonomiko jatorri eta barreko jendia, gero eta bizitza kaskarrauak dazkagula. Orokorrean, gero eta bizitza kaskarraua nagusitzen nahi dela. Orduan, nire bikote harremanetan adibide bat jartzeko superpresente dago niretzako hitza, osea, nik erabiltzen pilo bat hitza nire lagunekin nire izaeran parte bada, eta nire xarman parte bada, eta nire gaitasunen parte bada, eta nik harremanei eman diezaieke danan parte bat da, kapazan naizela gauza hitzetan jartzeko, eta askotan nire lagun asko esan didate, jo, eske hori sentitzen nuen, eta hoixe, osea, hori esan duzun hori da sentitzen abana, ez? A ber, nire uste ez dela kabitzen egin beste, baina... Ai, txonko, ez hori. Jo, que fuerte!